Hau da hondartzarako zubia. Da Europan bakanetakoa irekitzen den eta oraindik ireki alden zubi horietakoa, beraz berezitasun handikoa. Eta umetan ibiltzen ginen hortik korrikan, hondartzara ordaindu gabe pasatzeko gogoakin. Bere aldamenean dago Kalatraba zubia, hain zuzen ere Kalatraba arkitektoak egindakoa, eta horregatik deitzen diogu Kalatraba zubia, eta zubi horrek suposatu du herria, hain zuzen ere oinezkoena izatea. Eta aipatu dudalarik hondartzara eramaten gaituela, hondartzara eta baita ere Saturraranera joateko ibilbidea baita ere. Eta Saturraran Mutrikukoa izanik, Mutrikuko jendearekin harreman estua zeukaten Hondarruko piratek, eta askotan lan egiten zuten beraiekin futbolean jokatzeko eta abar. Eta horietako batean, egun batean futbola egiteko gelditu ziren, baina baloirik ez zeukaten, eta baloia erosteko dirua behar. Eta dirua lortzeko joan zen hemendik ikusten da portua, eta portuan sartu ziren kaxak deskargatzera. Garai honetan garabiekin egiten dira deskargak, baina momentu hartan eskuz egiten ziren. Eta piratek jasten zituzten xira handi-handiak eta botin handi-handiak. Badakizue zertarako eta zergatik erabiltzen zituzten xira eta botine handi-handiak, asmatu behar dezue zergatik erabiltzen zituzten xira eta botine handiak, zergatik dituzten hondarrutarrek ia guztiek ezizenak, eta zergatik erabiltzen dituzten beren eguneroko hizketetan arrainen izenak. Ia asmatzen dezuen.